Euskararen aldeko mobilizazio handienaren ikurra dugu korrikaren lekukoa. Tipi-tapa 8 datu azkar. Egurrezko zilindro honek barruan korrikaren bukaeran irakurtzen den mezu bat darama ibilbide osoan zehar. AEKaren eskaerari erantzunez, Remigio Mendiburu artistak diseinatu zuen 1980 urtean. Oñatitik Bilbora zioan lehen edizio hartan, Ricardo Arregik 1976an Euskaltzaindiari idatzitako eskutitza zeraman lekukoak, baina bidean galdu zen. 1988ra bitartean ospatutako edizioetan, Mendibururen dozena erdi eskultura erabili ziren. 1988az geroztik, Juan Gorriti eskultoreak aldaketa txiki batzuekin egindako kopia erabiltzen da lekuko gisa. Hasierako materiala pagoa bazen ere, baldintza klimatikoek eta eskuen hartu emanek lekukoak kaltetu zezaketelakoan, Gorritik ezpel arruntezko zurarekin sortu zituen gainerakoak. Lekukoak eskuz esku lotzen ditu Euskal Herriko txoko guztiak 11 egunez eta 10 gauez. 1980an, Mendiburu hiltzerakoan, hark egindakoetatik gelditzen zen ale bakarra Santelmo museoari eskaini zioten AEKako kideek, eta ordutik ikusgai dago museoko erakusketa iraunkorrean.